Gazteekin elkartu da Inigo Urkullu Bilbon, Aian Bask festan parte hartu du. EAJaren lehendakarigaiak esan du etaren indarkeria amaituta mundu zabalean bere lekua irabazi behar duela Euskadik. Ez dugu 100 aldiz esplikatu behar terrorismoaren auzia bukatu da. Eta orain munduan zehar ozenago esaten dugu Aian Bask. Urkulluk gazteei eskatu die zaindu dezatela euskara eta Europako hizkuntza zaharrena izanik bihurtu dezatela gazteen hizkuntza. Era berean konpromisoa eskaini eta eskatu die. Konpromisoa da beraz bidea. Kultura da bidea, elkarlana, ondo egindako lana, hemen eta munduan, elkartasuna munduan baita hemen ere. Hori da eskatzen dugun konpromisoa. Lehendakari gai jeltzaleak onartu du arrazoi asko dituztela gazteek konforme ez egoteko, baina hitz eman die Euskadik lortuko duela aurrera ateratzea. Osasun publikoa unibertsala eta kalitatezkoa behar da. Hautagai sozialistak Patxi Lopezek esan du ez duela berrordanketa onartuko Katalunia edo Madrilgo gobernuek bezala. Beste leku batzuetan, ospitalak izten ari dira, medikoak kentzen ari dira hemen ez. Euskadi zerbitzu publikoak suntsitu, barik krisiari aurre egiteko adibidea bihurtzen ari da. Krisiaren eraginez, osasun zerbitzuak egokitzeko formulak jarri dituzte indarrean. Hala, gaixo kronikoak ospitaletik kanpo hartatzeko plana, botika generikoen erabilera eta antzeko neurriekin 26 milioi euro aurreztu direla esan du. Osasun sailburuak, botikan adituak eta ospitaletoko arduradunen aurrean doako osasun publikoarekin konpromisoa berretsi du. Ez dugu berordainketarik ezarriko ez da zerbitzurik kenduko ere. Irunen izan da Alderdi Popularreko lehendakari gaia Arantza Quiro eta Borja Sémper legebiltzarrerako hautagaiekin batera izan da San Juan plazan. Basagoitik esan du momentu ekonomiko latza bizitzen ari garela, baina berak uste du honi aurre egiteko iniziatiba behar dela eta erabakiak hartu naiz eta larriak izan. Nik neuk nahiago dut mugitu. Naiz eta akatsak egin eta ziur egin ditu dala, baina nahiago dut mugitu konponbideak bilatu. Antonio Basagoitik abertzaleak ez direnei bozka Urkulluri ez emateko eskatu die botoak independentzia aldarrikatzeko erabiliko dituela eta. Laudioko plazan EH Bilduk justizia sozialean oinarritutako politiken alde egin du, politika justoen alde. Pertsona hartzen dugu ardatz eta ez botere espekulatiboak. Inondik inora ez dugu onartuko Madriletik datozkigun murrizketaz antisozialak. Gogor kritikatu du PNV, PS eta PPek jarraitzen duten eredu privatizatzailea. Hori da daukaten modeloa, kapitala, benefizioa, irabaziak, dena privatizatzea eta pertsonak erabili eta bota. Eta hiritarraren eskubideak babestuko dituen sektore publiko potente baten defentsa egin du. Emakumeak biktima bikoitzak Ezker Batuaren esanetan alde batetik genero indarkeriagatik eta bestetik langabezia eta murrizketengatik. Ezker Batuak arreta berezia eskaini nahi die. Ezker Batuak emakume sail bat sortuko du eta bere helburua genero indarkeriaren aurka lan egitea eta emakumeen lan zertatzea izango dira. Bi aldiz baitira krisiaren biktimak. Bilbon Gorka Maneiro UPyDko lehendakari gaiak Euskadiko erakunde sarea murriztea eta estatu autonomikoa aldatzea proposatu du krisiari aurre egiteko. Guk defendatzen duguna azkenean da dirua erabili behar dugula jarduera ekonomikoa bultzatzeko, ez administrazio inutilik mantentzeko. Errenterian Alberto Garzón diputatuarekin batera Ezker Anitza Izquierda Unidak, Rajoyk eta Lópezek hezkuntza sisteman egin dituzten murrizketak kritikatu ditu, Mikel Aranak hezkuntza sistema publikoa hirueleduna eta laikoa defendatu du. Katekesia hartzeko joan zaitez elizara, joan zaitez mezkitara, joan zaitez nahi duzun lekua, baino katekesia ezin da eskola publikoan eman.